Prestakuntza espezializatua lan munduaren premietara bideratua bilatzen duzu? Mondragon Unibertsitatearen Unibertsitate Masterren eskaintzari esker, zure prestakuntza osatu eta espezializazio profesionalera edo ikerketara bideratzeko aukera izango duzu. Enplegagarritasunaren esparruan, eskarmentua eta emaitzak eskaintzen dizkizugu, ezagutzako honako 3 alor hauetan. Ba aldakizu zer den Unibertsitate Masterra? Unibertsitate Masterra, graduaren eta doktoregoaren artean dagoen irakaskuntza maila da. Espezializazio profesional edo akademikoa, edota ikerketa jarduera profesional batean abiatzea da haren helburua. Esparru profesionalen batean espezializatu nahi duten guztiei zuzentzen zaie. Zergatik Mondragon Unibertsitatean? 5 baliok bereizten gaituzte. Enpresa eta instituzioetatik hurbil gaude. Gure ikasleak benetako praktikak egingo dituzte, lan munduaren ateak irekiko dizkieten enpresa edo erakundeetan. Espezializazioa goraka ari den sektoreetan, naiz sektore estrategikoetan, profesionalen behar handia dutenetan, gaitasunetan oinarritutako eredu praktikoa, metodologia aktiboak erabiliz ikasiko duzu. Horrela, gaitasun teknikoak eskuratzeaz gain, zeharkako gaitasunetan ere trebatuko zara, adibidez talde lanean, komunikazioan, ekintzailetzan eta lidergoan, lankidetza bidezko ikerketa. Zure ikertzaile karrera, IGIG unitateetan, teknologia zentroetan edo ikerketa institutuetan egin ahal izango duzu, eta doktoregoa egiteko aukera emango dizu. Nazioartekoa, hainbat herritako punta-puntako unibertsitateekin hitzarmenak ditugu, horiei esker, titulazio bikoitzak, Erasmus programak eta praktikak, atzerriko enpresa edo unibertsitateetan egin ahal dira. Ezagutu nahi alduzu gure Unibertsitate Masterren eskaintza. Mondragon Unibertsitatea, prestakuntza espezializatua, lan munduaren premietara bideratua.